Ikusentzuleak kaixo eta ongi etorri beste astebetez berbagai saiora. Gaurkoan kirolaz ariko gara. Zehatzago esateko futbolaz eta haren ingurukoak ondo baino beto ezagutzen dituen gonbidatu baten eskutik egingo dugu, Josu Zubiaren eskutik. Mila bederatziehun da hirurogeita hamabostean Aretxabaletan jaiota, Josu Zubia 16 urterekin hasi zen entrenatzaile lanetan herrian bertan, uda Aretxabaletan. Baiarako eta lurraldeko hainbat klubetan aritu da entrenatzaile gerora. Mondran, Aloñamendin, Bergaran, Urolan edota Añorgan batzuk aipatzearren. 30 urte zibili da horretan, 2021 batean Manu Diaz Bergararrak, Gipuzkoako Futbol Federazioko presidenteak bertara batzeko behitu zion erarte. Gaur egun Lurralde Federazioko kirol zuzendaria, entrenatzaile batzordeko lehendakaria eta entrenatzaile eskolako zuzendaria da. Josu Zubia, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko, konbidazioaren. Gipuzkoako Futbol Federazioak Gipuzkoako futbolaren gala ospatu zuen joan zen ekainaren 5ean, Irungo Fikoba auditorioan. 5. edizioa izan da urtengoa, 20tik gorakoa da sarituen zerrenda eta tartean babira debagoiendarrak, hor daude Bergara emakumezkoen taldea, emakumezkoen Euskal Ligara igoera lortzeagatik, Arrasateko Mondrate, Areto futbol taldea, 2B mailara igoera lortzeagatik, eta Martzel Azpilikueta Mondrako jokalaria, gizonezkoen artetik gol onena egiteagatik. Eta aipatzekoa nola ez Mikel Etxarri, Gipuzkoako futbolaren mitoaren saria jaso duena, gure lurraldeko teknikarien maisutzat hartua, Etxarrik ibilbide luzea egin du hainbat klubetan. Zuk Josu, bere ibilbidetik, bere ekarpenetik zer nabarmenduko zenuke? Nik Mikel Etxarri laguna dakau, gu gainera batzordeko komisioaren barruan dau, eta batez ere bere hurbiltasuna eta nolan pertsona bezala. Gero guretako erreferente importantea da, eta azkenean hor dazkau entrenatzaile goienean elitean entrenatzaile askoren maisua izan da, eta nik esango nuke gure maisua dela Mikel eta arontzako erreferente. Berdin da hor elitean dauden askon iritzia izan, hori egisa da, baina gero badaude beste asko ikasle gurekin eta harremana eduki daudiena, eta egia esan zoragarriko gizon bada, oso hurbila, gu zorionez oso onduan dakau, eta horrekin batera, suerte ikuidu gainera, gurekin batera egoten, eta oso posi gauz, hemendik aurrera entrenatze eskola bere izenera emango baitau. Hori da, bere izena jarri diozue, Gipuzkoako entrenatzaile eskolari, gaur egun zuk zuzentzen duzun eskola horri. Hitz egingo dugu, geroxoago, eskolari buruz, baina aurretik hitz egin dezagun Gipuzkoako Futbol Federazioari berari buruz. Milaka haur eta gazteren kirol praktika antolatzen duen sare erraldoia da, nolabait esatearren, zenbat klubi buruz, zenbat gazte eta haurri buruz gabiltzizketan? Kontutan izan da lurralde txikisa dela Gipuzkoa, 7.000 bat izik biztanle, nik esango nagoen Gipuzkoako Futbol Federazioak astero behobia bat, gure presidenteak aipatzen dauen bezala, astero behobia bat antolatzen dauna, horrek eramaten dau, supotzen dauenak, arbitruak, entrenatzaileak, jokalariak, lizentzia maila pila bat dazkau, gainera emakumeen eskotan adibidez punta-puntan gauden estatu mailan, zeren batazbesteko 18 bat emakumezko lizentzia dira, pasabada da, entrenatzaile... 18 emakumezkoen lizentziak dira. Bai, eta horrekin batera baita emakumezko entrenatzaileekin baita egiten dugun lana, aipatzekoa, emakumezko entrenatzaile pila badazkau, aurten gainera berriz eratarako UEFA B bat, antolatzen duen UEFA B bat Zubitan emakumezkoari orientatuta, eta estatu mailan baita emakumezkotan dazkau batazbesteko handixena gu gara. Osak, hori kontutan hartzekoa eta oso pozik gauz egiten dauen lanarekin. Eta esan duzu, futbolari federatuen 18 emakumezkoak direla, baina zenbat dira guztira Gipuzkoan, gutxi gora bera? Ez dakit, ez dut esango, porque horre gauzan nik ez da emat, liaketari buruz ez da emat, hori gure beste batek erantzun gotzu, baina haundixa dela, porque azkenean futbolak asko mugitzen dau,
aur gehienak, ez da, horre askotan, zaten dugu ez, alde beti sortia dakau futbolak erakartzen dagoena, eta lizentzia mailan zenbat bat bestekoa dian, asko, kantitatea handixa, eta horragian bai egisa da, hori be, kontutan hartzeko dela, non hor baita eragina izaten dugu beste kirol batzutan, ez? Tamalez, eta hor bai, ni uste gaztiak probide hauela kirol asko, eta horretarako multikirola oso garrantzitsua da, hemen Gipuzkoan antolatzen den multikirola, eta gero nik uste mutilak, neska mutilak behar duena da, benetan guztak jakon kirola. Futbola baldin bada ondo, baina ez dela beste kirola baldin da, probatzeko, zen askotan juten dira, bere laguna juten dien lekura, eta ez dute probatzen beste kirol bat, eta hor azkenean, ez da gite, legu posi gauz, futbolean dauzen lizentziakin. Egisa da baita, neska mutiak, ni uste dut baita, ez badauki argi, ez badauki gustoko futbola, beste naiz eta bere nesemeak argi dakaz jakolo gustatu futbola, eta beste kirol bat partiko dugu. Eta hori garrantzitsua da, ez? Azkenean, importantiena da gaztiak eta kirola partikatzea, eta futbole behal da, ondo, baina ez dela beste kirola behal da, zoragarri. Futbolera etorrita, Josu, gure eskualdeko egoera, zer moduzkoa da, klubek osasun ona dute? Gaur egun aloinaren igoerakin danak dauz maila berdinan, esango nuke, lehiaketei buruz. Nik uste hemen arrobi mailan lan ona dabitzatena egiten, atxabalta maila bat altuagoa dau, Gigorra mailan, gainera urten demoraldi oso txukuna egin dau. Nik uste garrantzia eman behar jakola arrobiko lanari, eta batez be basian inbiedala lana. Azkenean, helburua mutikoana eta klubarena izan behar da alik eta kiroleri gehien egitertzea eta lehiaketari buruz o non amaituko dagoen buruz, nik hor beti euren gurasoekin eta esaten dutena izaten da. Pentsa ezazue eta guztiet helburu izan behar dela lehengo taldera iristea. Eta horri bilbide horretan, batez ere, disfrutaute deixela, etapa diferentetan, hasieran baldin bada, hasierako etapetan formakuntzari eman garrantzia, eta euren lagunekin egotia, espazio ezagun batetan, hortikan aurrera gero ja lehiakortasuna hasten denean, kaetetik gora, bakigu beste aspektu batzuk eta landu behar diela, baina batez ere, hilbide guzti horretan disfrutatu deixela, porque futbolak alde on asko dauka, jende asko ezagutzeko aukera ematen digu, lagunek egonteko, eta gure berri izan baldin bada, hobeto ondien. Gipuzkoako Futbol Federazioko, kirol zuzendarian zaren enean, zeintzuk dira zure zereginak? Nik horre kirol zuzendaritza mailan, batez ere eramaten dutena da, izaten da selekzioen tema. Guk dakau Gipuzkoako selekzioa antolatzen dugu, o jartzen dugu martxan infantil eta kaete neska mutiekin. Aurten alebinekin indugu talde bat, baina ez doikoa, konbiapen da genekalako. Eta horra adibidez, gure helburua da aldik eta parteitza gehien egotia Gipuzkoa osotikan. Ez dugu nahi talde ona egitea bai, baina ez aldik eta talde oberen egitea, baizik eta egotea representatuta Gipuzkoa osua. Eta horretarako egiten duguna da, kaptazio txiki bat, Gipuzkoa baiara guztietan, eta eukitzeko pixkat zenbakiak kontutan, adibidez, konbokatozia batetan, egoten dira 14 klub representatuta. Hori da gure egitekoa, eta gudakon helburua selekzio mailan. Gero kirol zuzendaritza barruan baita antolatzen dugu kirol hasi ginen proiektu oso politxan, nik uste egiten duen politxena egitekoa ez bada politxena dela futbol inklusiboko topateketak. Hor, desgaitasuna dazkaten ume eta gazti emototzau aukera praktikatzeko futbola eta espazio diferentiak eukitzeko eta gainera inklusioan lantzeko. Eta horretarako bisitatzen dugu Gipuzkoako herri guztiak. Herri guztiak, alik eta herri asko ez. Azkenean, baiara guztiak ikutzen dugu, eta juten gara hango herrietara, hango klubarekin azten harremanetan, eta gutxi gora egoten gara, 100 pertsona topaketa horretan. Desgaitasuna dazkaten 30-40 jokalari, Gipuzko osotik etortzen diela, gero klubeko beste 20 jokalari, infantilero aleminen maietakoa,
eta teknikariak asko, ze hor azkenean rekurtso bezala, behar izaten da rekurtso pertsona asko, laguntzen gugal izateko, azkenean ratioak askotan izaten dira batekuak, eta batez ere horren helburu izaten da, sortzia espazioak, ez gaitasuna askaten pertsonentzako, konpartitzeko espazio bat normalean jolasten duz ez da askaten lagunekin, eta horrekin batera emotia aukera futbolien partikatzeko. Kasu honetan futbola, gero baita hemen adibidez hartzen ditzen da rugby inklusiboa, oso lan politxitzen haue, Gipuzkoa barruan baita atletismoekin egiten dabe baita inklusioan, rugbyxakin, bai hemen bai Hernanin, beste zenbait kirolekin, saskibaloiekin baita, eta gu futbolarekin adibidez, bakizu ez altaboz handixa dan futbola, eta horretarako adibidez, bizilitatea emateko behintzat gure desgaitasuna askaten pertsonai, eta aukerak emateko, eta oso egia esan egun oso potentea eta gratifikante izaten da. Eta 5 urte ez da, daramatzazue langintza horretan, zertan aurreratu duzuela esango zenuke denbora tarte horretan, eta ze puntutan zaudetela gaur egun? Ikusi, gaur egun oinarte egin dugu 55 jardunaldi topakete egin dugu. Eta lehen zan helburua hori, lehen aipatuten guztia. Eta oin ikusi dugu beharrezko dela baita formakuntza. Adibidez, herrizetan eukitia baita, pertsonak kompetentziakin hauek akogiteko, jasotzeko. Nola erakartzeko eta nola harrera egin, etortzen denean gure klubera norbait desgaitasuna askatena, ez esateko gu hemen ez da ezin dutzugu hartu, ez dako belako nola jokatu jakin, eta horretarako orduan formakuntza egin dugu. Eta hortan gauz, formakuntza horretan egin dugu ontxe tieneko espediziatzen futbol inklusiboa, adaptado inklusiboa, antolatuta, Gipuzko Futbol Federazioa guk tanie taldeak, hor kriston taldea eratu dugu, egiz esan, pertsona diferentekin aditua diena desgaitasunean eta kirolean, eta horra adibidez, 55 ikasle apuntatu dira, eta horrekin batera hori formakuntzatik alde zita, eta gero beste pausu bat nahi duguin, eta horren gurtian dakau asmoa, eratzeko baita, ja batzuk eskatzen dutzue baita, lehiatzea nahi duela, lehiatzea, eta orduan, egiz esan guk ez dugu nahi inor aparte guztia. Orduan ditzen duguna da, espazio batetan, batzuk partidua jolasten duten bitartean, hori helburua, hurren urteko helburua, beste batzuk entrenatu zaio egiteko. Eta horretarako behar dugu, Gipuzkoa osoan, sortzia, sortuko du segurazki, 4-5 talde. Horren 4-5 talde horretatik, baiarak izango da, hemen debagaionan bat egingo dugu, beste bat Bidasoan, Oarsoaldean, Goierrin, 4-5 zonatan, itea, eta artean jolastea topaketa, baina topaketa saioak. Hau da, batzuk jolasten daben bitartean, Bidasoa, debagaionan kontra. Beste batzuk elkarrekin, egongo dira, entrenduak burutzen. Eta, hola behintzat, aukera izateko beste pertsona bezala, eurak ere eskubidea dakate futbolien jolasteko, eta orduan baita guk uste gizaki bezala eta gizarte bezala daukagula erantzunkizu bat emateko, eta hortan gara. Orduan, hortikan aurrera ja, urrengo pausu izango litzake, hori itxia, baina Euskadi mailan. Orduan, hor ja egin du topaketa batzuk Araba, Gipuzkoa eta Bizkaien artean, eta hor, haber dakaun aukera sortzeko liga bezala, baina hori ja epe luzearo. Hon ja lurralde mailan eratzeko liga bat dakau asmoa. Pausoz, pauso. Hori da, baina oaindikan lan asko egitea dau, guk 5 urte goioz honekin, berrotamoz topa egiten dugu eta oso ondo joan da, baina usteet oaindikan baita honi bizilatete gehiago eman behar jakola. Eta formazioa aipatu duzunez, Josu, zentzu horretan eredu zarete Espainian, ez da? Bai, guk Espainiako Futbol Federazioak bazekien guk hau formakuntza hau eskaini doula eta atera doula. Orduan, eskatu zidan aurkeztuneken proiektu bat, sekabitzen iten jakiteko. Eta hori dela hilabete pare bat, egon ginen aurkezten, proiektu hori aurkezten, guztu jakien. Eta orduan, eskaini digute guk eramatia pixkat erreferente izatea estatu mailan eta guk eramatia hori estatu guztiari. Orduan, hasiko gara hor formakuntza ematen estatu mailan, komunitate bakoitzak izendatuko dau responsable bat futbol inklusuari buruz, eta guk hori formatuko dugu, eta gero joango gara ikusten Espainia guztian zehar, helburua azkenean da eukitzea aukera, guk egiten duguen antzerako zerbait
eitia beste lurralde batzuk eta orduan aukera ematea baita, lehen esan duten bezala, betxakatzen esakatena aurre eta gaztiei, futbolean aurkitzeko. Orduan guk hor, joan gara ebaluatzen, ikusten, hori hola izten dela, estatu guztian, eta horregatik oso pozik gauz. Eta zer esango zenuke daukala ikasteko futbol arruntak nolabait esatearren futbol inklusibotik? Gauza asko. Batez be, futbol arruntean, zuk esan duzun bezala, partidua jokatzen denean, batzuk, dana doia irabaztera, ez? Baina irazten daunak oso pozik joaten da, eta bastia jodita joan dira etxera. Eta aspektu honetan, futbol inklusiboan o egokituko futbolean, naiz eta galdu, naiz eta irabazi, danak pozik joaten dira. Eta hor, eredu dira, porque azkenean, oioi polizioa jartzegat, baina ikustea jardunaldi bakoitzean ze postasunakin, ze refartxu egiten dauen, horrentako final bajo lastia bezala da aukera ematea, eta hor, askotan, gaztiak ikusi bidea hor daue, guk dakoela suertia dakaula jolasteko o entrenatzeko, gazte batek entrenatzeko bai bi o hiru egunetan, eta honek tamalez, oraindik ez dakatela aukera hori. Eta ze suerte dakagun, ze afortunatu garen, dakaulako aukera futbola o beste kiro batzu partikatzeko. Orduan, hor, ibilbide horretan, nik uste guk gizarte bezala, esan duten bezala, erantzun gizu bat dagoela, eta hor, aurrera pausu batzuk naiz eta eman, askoz bekeixo egin behar dagoela. Eta Euskarak, Josu, ze leku dauka Euskarak Gipuzkoako futbolean? Esaten botzut, Gipuzkoako futbolarekin erosunetan nik uste Euskara goian dagoela. Niri dagokionez entrenatzaile mailan ez edotzut guk adibidez eskaintzen dugunean kurtsuak eskaintzen dugu euskaraz eta gazteleraz. Garen lurralde bakarra eskaintzen duela bere hizkuntzan kurtsuak, formakuntza. Ez Katalunian, ez inon, ez da aurkezten. Horbe ekuin itxun ere borrokak Espainiako federazioakin, kortan joakun. Baina, hasi ginen, eta ja bagoiez laburte jarraian, eskaintzen kurtsuak euskaraz eta erderaz, eta gainez dutzut, ez dala diferentzia handik izaten apuntatutakoetan euskaraz eta gazteleraz. Adibidez, iaz ez, izango da 40-60, o 45-50, baina horrek izan nahi dugu gizarte euskaldun garela, ikasleak eta, kasu honetan entrenatzaileak eta euskaraz nahi duela praktikatzea, eta hori ere eskertzeko da, ez? Jutea Gipuzkoakon zehar kanpo futboletara eta euskara entzutia, ni uste politxa dela, eta baita guk bezala, federazio bezala baita hor erantzun gizu bat daukagula, eta gainera, hor, aspektu horretan, hori beste aurten adibidez, urrengo kurtsuan, porque guk antolatzen duenean kurtsuak dauz C, B, A, maila diferentia daude, eta ja, bigarren mailan baitako antolatu dugu euskaraz kurtsuan, aurten urrengo urtean baita sumarran euskara utzean emango dugu kurtsua, eta nik uste dut baita hori importantia dela eta kontutan hartu beharrekoa. Josu Zubiarekin, ari gara hizketan gaur, ikusentzuleak berbagai saioan, bera Gipuzkoako Futbol Federazioko kirol zuzendaria da, baina ez hori bakarrik, baita entrenatzaile eskolako zuzendaria ere, eta entrenatzaile batzordeko lehendakaria ere. Suposatzen dut, Josu azken urteotan asko aldatuko zirela, ez da, entrenatzaileen formakuntza saioak eurak ere, duela hainbat urte, aintzat hartzen ez ziren hainbat alderdi hartuko direlako kontuan gaur egun. Ze paper jokatzen dute entrenatzaile gaur egun aurre eta gazteen heziketa horretan? Papera jokatzen duguna aurre eta gazteen heziketa horretan berdintxu izango beharko litzake gaur egun eta orain urte asko. Egia esan, gu jokaleentzako eredu gara, izan behar gara, erreferentea handi importantia gara, eredu izan behar gara, eta horretarako jokabide behar den jokari izan behar dugu, ez? Eta azkenean, gu kurtzotan, ez da kase ikusirik mendala, nik nuenean kurtzoak oindala urte pila bat, ez da kase ikusi gaur egunekin, ez? Gu saiatzen gara gure kurtzotan sartzen irakasle perfilak dianak, batez ere formakuntza kurtzo horiendako, zer eta batez ere irakatzi behartzaile eurei, nola jokatu, ze aspektu kontutan izan, aur batekin gaudenean lanian, ez? Eta azkenean, bai taktika, teknika, mailak eta formakuntza hori inporten izan da, baina baita ere psikologiako partea, hezkuntza parte hori, gaur egunen gainera,
futbolak aspektu oso asko dizu onak, baina bestatzuk nahiko zatarra ditu, eta hori aldatu alizateko tolan gu papel oso importantia jokatu du behar dugu. Zeintzuk dira, alderdi zatar horiek? Bueno, ikusten dugunak, azkenean arbitroen mehatxuak, kurasunen arteko izkanbilak, horrek erosla ematen daue, eta hori azkenean ni uste dut indik amadakogula kaballo bataia bat, hor futbola horrekin, zen guk hor federaziotik eta badazkau hor deportibity programa batek eta non hartzen den kontutan deportibitate tema hori, kaetetako mailari hartuta intzat, hor ikerketa bat egin da, eta nik uste dut badabiltzetela egiten, gauza gero baita kurtzuetan, bai arbitroekin, bai entrenatzaileekin, saiatzen gara nola konportatzea jakinarazten, baita, baina hor badago askotan, beti izaten da ez, baina hola izaten da, azkenean askotan gu guraso izaten gara los que más daño hacemos, zeren utzi bartzaio ni uste entrenatzaile bere lan egiten, aurrei lasai eta saiatu barrara, aurrari laguntzen bai, baina bere ibilbidea egiteko. Eta horretako bako kirolean, futbolean, bako hezkuntzan mailan irakaslea izango den entrenatzailea, eta gutzekako pakian. Eta askotan hor, gure leku izaten ez dakigu nola jokatu, gurasoa garenean, jakin bardeu nola jokatu, eta hor pixka talde batetara ikusten, umia. Mikel Etxarriri egin diogu saioaren hasieran erreferentzia, Josu, bera entrenatzaileen maisu izan da eta da, oraindik ere Gipuzkoan. Egia da bogan daudela entrenatzaile gipuzkoarrak, hor daude Arteta, Xabi Alonso, Emery, baina kanpoan dabiltza. Eta aspaldiko esaldia da, entrenatzaile onenek harrobian beharko luketela kirol emaitzek bat ere itxutu gabe. Bat zatoz horrekin? Ni bai, nik uste hori oso importantea dela. Azkenean askotan entrenatzaileak nahi izaten dugu denbora gutxian igo, eta ahalik eta maila altuenera iritsi izan, baina badaude entrenatzaile asko bere perfilari daukionez, proposoak diela formakuntza lan egiteko, eta horre eduki behar ditugu guk entrenatzaile onak. Horretako formakuntza eta importantia da, guk klubatetan baldi eukitzen dugunean eta egiten dugunean organigrama ze entrenatzaile izan maila bakoitzean, nik uste dut importantzia jarri behar zaiola, perfil hori, irakasle perfil horrekin etapa txikienetan, eta formakuntza batekin. Azkenean, askotan lehen bai ikusten gauen oso tipiku izaten zen baita ikustia guraso asko entrenatzaile bezala, eta ez duten txarra egiten segurazki, baina formakuntza gabe, nola jokatu jakin gabe, askotan euren seme alabekin baita, aurrekin, eta hor nik uste klub bezala eta dietea bezala responsabilitatea dakagula eta kontutan hartu beharrekoa dela ze importantia dan jartzia, entrenatzezuk esan duen bezala, beharrezko entrenatzailea jartzia basian batez ere. Azken aldian entzun dira Lurralde Federazioen etorkizunari buruzko eztabaidak ere, lehentxeago izpibe izan dugune galaren irekiera ekitaldian Goizane Alvarez kirol diputatuak eta Manu Diaz Federazioko lehendakariak Lurralde Federazioen desagertze mehatxuen inguruan berba egin zuten. Zer dago jokoan, Josu, ze galduko litzateke lurraldeko kirol egiturak ahulduko balira? Galduko luke dana, azkenean bere esentzia guztia galduko luke. Hor egia esan, zuko esan duzun bezala, kriston konfliktua dau, zeren, oin dana Euskadi mailatikan da helburua aitea, eta hor azkenean, egia esan, azkeneko asanbladan, Euskadiko asanbladan, etzian aurrekontua aurkeztu, eta hori esan guratsua da, hori esan nahi dau, ez daudela klubak batere ados eta eroso planteatutakoaekin Euskadiko futbol federazioa plantutu egin, eta gaur esan digutenez, gaur gainera esan digutenez, hor akordio batetara eta iritsi alizateko mediadore bat jarri daubie, eta hortan gabide. Egia esan, guk adibidez, aurreko astean esan egun baita gure asanbladan, jakin esan gauen Euskadi mailan baita entrenatze eskola bat nahi dibela eratu, eta hori minasko egingo luke lurraldeetara, zeren nik uste lan oso garrantzitsu bat eta importante bat gabiltza egiten ez bakarrik Gipuzkoak baita bezik eta Arabak eta Bizkaiak euren entrenatze eskolakin, aldaketa askokin, hobekuntza askorekin, beti saiatu hobetzen, eta ez da inongo zintzurik beste
eskola bat eraikitzen bada Euskadi mailan, jakinda gainera ondo funtzionatzen dela. Orduan hor, nik uste orduan ondion aurrera pauso asko eman behar diela, adostasun batetara iritsi ahal izateko, baina egiz esan gaur egun ez da ondo pintatzen, eta gauzak, eta nik uste hor garrantzitsu dena da, klubak eta altzatzia, zeren Gipuzkoak lurralde bezala badaka bere foroak, bere historia, lehiaketa bezala Euskadi bakarrik 3% antolatzen dau, beste 97%ak beste lurralde federazioak antolatzen dau, eta hor azkenean, lehen ezakan kompetentziarik batez, futbol federazioak, eta azkeneko direktiba sartu danetikan, aldaketa askotik dagoz, baina nik uste dut ez dela batere ona gure lurralderako. Eta hori guztia suposatzen dut, zuen egunerokoan ere hariko dela eragiten, gaur-gaurkoz? Bai, lehen esatuten bezala, ontxe gabiltza, ez dakit, gu adibidez gure interesaren eskolan aldatzen badago eurak eskola bat jartzen badabie, Euskadi mailan, bi aukeretako batetako izango da. O bai, gu desagartzara azketeko, ero ez dela kompetentzia desleal bat iteko. Orduan, ulertzen ez dudan gauza bat izan da, zeren gainera, zerbi funtzionatzen dagoena ikutzea, ez dakit, nik uste Euskal futbolarentzako ez dela ona. Orduan, nik uste horrek aintzat hortu biela hango agintariak. Eta, guk hor saiatuko gara egunetik egunera ahalik eta lana egiten, eta oin arte ibiligan bezala, baina egiz esan oindikan gauzak asko aldatu behar daue. Aldatzen badia, ez da batera ona izango Gipuzkoako futbolarentzat, nire uste bentzat. Tira badiozun moduan badago lana hor, egiteko ikusiko dugu, zer gertatzen den. Agurtu horretik, Josu, zeintzu dira epe motz ertainerako erronka nagusienak? Gu formakuntza, onja aurreko urtean, aurreko urteko formakuntzekin eta kurtzokin ja izten gabiltza, baina ja beste urrengo urteko kurtzoakin hasiera. Eta nik uste egunetik egunera egunekotasunean zentratzen garela, eta hor aurrerapauso bat emandu lehen esan duten, Kirolosun da hitzan adibidez futbol inklusiboarekin batera, hor estatu mailara eramatea, baina, erronka nagusienak izan da, batez ere nik uste jarraikotasuna eman behar zaiola Gipuzkoako Futbol Federazioari, Euskal Futbolari, eta orduan hor nik uste horre importante izako litzakela ez, aldaketa gutxien, aliketa gutxien gineraztea, dauen konfliktuarekin ikusitza. Josu Zubia, eskertzen dizugu bisita, hurrengo batera arte. Eskerrik asko zuei.